Bueno, ja hasi gara azkeneran zaheltzen, barik, azkenera heldu gara. Penie, ja, amaitzen dira saio, bai. Bai, eta hemen ja, bakizu ez, Laixiar zale da, ez? Beti eske horrenki esartzen da inbeste, Laixiar. Da, ipatziko lehen telefono zenbaki zegoen. Bai, hori, esan dut, 9-5-4, ez, parkatu. 6-5-4, 0-3, zazpi beratzi, zazpi. Horioketan. Errepikatu ingo por si acaso, eh? Bai, gogoratu dizuen, da gupeia ikasten dune. 6-5-4, 0-3, zazpi bederatzi, zazpi. Vale, así que edo zetarako, ibili gure telefono zenbakize. Eta bueno, hasiko gara gure salion tartien, ez? Entzulion... Esan gurak edo, bai, bia diosku esan gauzak edo. Apa, ekipo, zelan. Ni zuen laguntzan bilen ator gaur, eta, esateko zan, Durangoko Aldezarrien bizina zela, eta pisuki debilan nabilela. Orduen, aber lagundu aldozte zuen. Nire rekizito bakarra, astelenetan konkiz ikusti eta Julian jantzi kritiketan hasti da. Así que hori bierdot, laguntza bat. Así que eskerrik asko, venga handibili. Ahí ba. Lehenengo eta ben, sos errona ingo gu, Laixi hartzen taletik, oza... Bai, asinona, eguneko asinona ingo goin, ez? Hori da, entzun dozue, nonor pixu bile basabizie, eta pixu hori nonogaz konpartitzi gure bazue, jarri kontaktuen gugaz, sare sozialetan bada pribautik badazpada. Bai, albada, bai. Pribautik, edo bestela horteko zue telefono zenbakize, gugaz jarri, eta bakizue. Norra guantu biko zuen, beraz, rekizitue argi zizen da, ez? Hori, konkize guztoko badeko zue, eta pisu bile basabizie, badakizue. Gugaz kontaktau, dengu intermediario bierra, da, pasoko txugu personin kontaktu, ez? Hori da, eta bakizue aguantu biko zuen. Gabun Euskal Herria! Ni usto deraz lagungo, Julian Jantzi, hor, konkiz... asko guztea, baina bueno. Ni benaz oso konkiz baina bueno. Usteako neri, errespetu zue. Esan dau kritiketako, así que... Kritiketako bada, igual, bai. Igual, apuntuko gara, Venga, bateniko, hemon urren guei. Aupa, Laixi erratiko dan hori. Ia, kontutxo bat. Egorintzen entzuten bizi zaitez bizi zaiue, garagarduen inguruen eta insainuena. Da usteo de kasularre inotxuetela, Zedeko kriston makatza... Ia... Aimar, zein oso? Ez da ekipa. Zer lortu oso? Ia, nik bizi aitez bizi zaiue da humoretik eta kasularri ezein. Da bromi edo txantxi eta... Saltzen dozu hain... Bai, baina gure dille ez da drogari edo alkolari apologizi eki. Osasune lantzi baino. Osasune txorrara barik eta honek alpide da letra hartu duen. Hore txorrara barik emotxe, bai, barrure. Igual, garagarduen seksin hori alkolena komento zen dune, bai, horri alpide da letra, baina seksuena eta ez dakit. Horre iztotze bonkaina askorik, lehenengo zaiun gatu zen, da arraskero Holanda bile, apurro bat ikutute. Holako makatzaz behintzet ez da askorik, baina bueno. Bueno, Laixi erratiki hori, itxiru zerbezie eta apurro bat espabila edo. Itxi, baina neurri zen, hori. Neurri zen, hartu pare bat iru, da ikusten bazu asuntu eia azten dara mobitzen, ure egin, no se peña intragoa, jo. Eta bueno, teniko zer, beste bat? Urrengu, venga. Arratsaldeon, hainuan az, bakisako, Eta San Sebastianak diela eta ez diela, kontutxu batzuk esateko. 54 urte dekoaz, eta gogoe dekotenetik, lehenengotaz, aurten ez duaz San Sebastianak ospatuko. Gure txien San Sebastianak, beti bizi zen die, ez dakit, berezik oso barrutik, gurasue beti zen di jai batzordeko eta gero geue bai. Eta San Sebastianak abenduen hasten ziren gurien. Bai, abenduen jazten ziren San Sebastianetarako bi errak, lehen txarriz hilten zan, bat edo bi, txarriz etopeu, txarriz hil, odoloztieken, txorizuek lotu, ziketu, eta hortzazten ziren San Sebastianak guretzako, da gero erregen bueltan, akorduen dekot gu gaztetxu eginela, eta umetatipe bai, muse azten zan, eta ja erregen egunetik aurrera, urtarril guztien egunero, muse dala edo ez dala, zozer egoten zan, bakizan, San Sebastianak diela eta ez diela. Eta San Sebastian egunien,
pentsetan dut, aurten izango dara lehengoz, ez duana txokuen bazkaldu, eta bazkaldutzen ezin izena zenien, bentse kafi hartzen egun hori ospatzeko, ez? Eta aurten ezin izen dugu, txapliguek eta kanpaiek izen die San Sebastian egun edala gogorarazi dozkuenak, horregon die, Julian da, gorrita. Eta hoxe, oroitzapen politek, niretzako politenak txikitekoek die, ez? Karroziaz, lehengo astuaz, gero tratoraz, da gero tren txutxuaz urtetan genunien, domeketan, baserritxar jantzike, etxerik etxe ardaugozu eta pastak eta eskaintzen. Eta oso politi ziten zen, gutzako. Eta bueno, hoxe, espero deigun aurten lehenengu eta azkenengu izen deitela San Sebastianik ez dauena. Gora San Sebastianak eta gora Bakixa! Gora! Gora! Tan, tan. Jo, peni, urten San Sebastianak ezin bizi izen. Peni, da haititugu zapuru bat Bakixako jaixe, gotxi bera, ezta? Programazioe, eskerrik asko hainoa, San Sebastianak hain ondo espliketiarren zean joan dien. Bai, da peni, da espero aurren gurtien dana ondo jutie, eta Bakixan San Sebastianak edo espatzi, ezta? Gogo doblia sartuko guz, da iruile bierbe adie San Sebastianak ospatzeko, iruile hartuko oso osorik, eta horrebliko gara. Da, txarriz egin kontu zibili da. Txarriz egin ez da, txorizio jaterakuen, zelako guzturu egin gainan, saldiaz da, arrauzubizaz da, San Sebastian egunean trikitizen doinuaz da. Bakixako jaixe mundialak, Mundialak. Urren gurtien urregatu zaitezi, Bakixa da. Bakixa bakarra munduan, Bakixa, Venga, Teniko, moio gurren guri. Haupa, ni Ikerma Guregi zait naz. Klak egitasmuen dinamizatzaile, berbaro elkartien eskutik. Eta hemen aurkezten dutzuet batxillergoko ikasi egaz batera egin dugun bitxo raiape Euskal Herria eraikizen abestizen bertzino bat. Abestizaz batera bideoklipa eskuragarri. Ia guztain atzuen. Haupa zuek!